begiak, zinema proiektua aipatu dizugu izango gola izpide, hasteko eta behin, eta esan dizugu, eta argitu ere bai, ba, Belodroman ikusteko aukera, dagoeneko, ba, nahiko zaila duzuela, zeren, sarrera guztiak agortuta daude, baina proiektua bera ezagutu nahi dugu, zeren, 2016 eta Donostia batzen dituelako, eta horretarako esan bezala gurekin ditugu, Jorge Gil, alde batetik koordinatzailea, eta bestetik Antelmo Sonal, zinemagilea. Kaixo bi, eta ongi etorri. Kaixo, zomuz. Ia esker, da, egun honi. Bueno, aipatzekoa da, sarrerarik ez dagoela. Eta beraz, pentsatzen dut, estrenaldia bera alakoa izatea, eta Belodromoa ere ez da normalean betetzen, esanguratsua behar du izan zuen zatez, pozik, egon gozarete? Bai, karo, noski, guretzat hau opari bada, azken finen, prozesu luzea izan da, eta guretzat ba, bukaera hobezina, ez? Oda, azken finean gure ideia zan, hau dana bukatzea, ezagit, festa giro batean, ez? Donostiaren inguruko pelikula bat izanik eta jendearentzat eta herritarrentzat pentsatutako pelikula bat izanik, ba claro, ez daiteke beste bukaera hoberik aurkitu ni oso pozik nago. Ez genuen espero eta egia esan sorpresa atsegina izan da, ez dakit. Bueno, nei poste nauena da behaiek posik egote da, beraz, osea, behaiek posik bat nago de, nire bai. Egia da, bueno, nik gogoa daukat pelikula ikusteko ez dut ikusi oinik, eta Belodromoa leku behar da, eta bete bada, ba, horrek esan nahi du, estreno komertzialean ere jendea prestean gala juteko edo, ez? Gaina berezia hori izan, pantalla handian erakustarenak, ez? Nahiko duzu ikusi zuk, bereziki ziur nago zuk bai ikusi duzula, bai. Pantalla handian, akaso, esanguratsuago. Bueno, haundian ikusi ez, baina hain haundian ez, sekula. Atzo entzan den prentxarako pase bat, zea principalen, eta bai, han egon ginen ikuste, baina, klaro, Belodroma ez da edozin pantalla, eta ilusio berezi egiten digu ez. Eta, telmo, esan duen zela, oza, zuzendarik ez dut ezagutzen gainontzeko zuzendariek zer egin duten, beraz nik ebai, behain erreakzio ikusteko kriston gogoa dauket, uste danontzako gau oso berezia izan behar dela, bertako, oza, bertan bizi diren zinemagilentzat bai, eta Madrietik eta datozten dentzako, ez, Julio Medem, Graziak Erejeta eta hauentzat, nik uste dut, ba, zerbait oso berezia izan behar dela, unkigarria ez dakit. Ni uste proiektua neri eman ditena behintzat, ez, nire eta sirren parte da aparte, izan dela, ba, momentu oso politak bizi izan ditugu, zuzendarien artean, ez? Elkartu gehan bakoitzen oso giro politia eta oso sanoa eta... Ze ikasi duzu, bata bestaren handik, ez da? Hori... Ba, hori beti ikasten da. Beti zobeti ikasteko, da iasen nabaritzen da emaitzan. Bueno, Jorge, azaldu behar diguzu, gure gere, gure ikusentzulei azaltzeko pixkat kale begiak bera proiektua nondik nora datorren, aipatu dugu, Donostia duela protagonista berezia, baina nolakoa izan da prozesua 2016 honetan? Konta iguzu labur bada ere, nolago izan zen lehen da bizi lanak aukeratuz, nerekin hitz egin, errodatzeak, ez dut, hilabetetako lana da, eta bueno, nik zaitut oso nekatu ikusten, baina agian egon gozara. Bueno, nekatuta bai, baina ilusioa, horrek pixu handiagoa dauka, ez, hainik. Ja, ingertu ikusita esternarena. Baina, ba, prozesua luze izan da. Karo, instituzioak eta bitartean dauden proiektu hauetan, gaina 2016 berak, bai, bueno, fluktuazio nahiko biziak bizitza izan zituen denboraldi baten, eta bueno, hori dan adostea eta pelikulari finantziazioari forma ematea, hori aldegin nekezena izan zen. Hori bai, gero zuzendariekin eta teknikariekin kontaktatzearena, hori plazer bat izan da benetan. Osea, ez deu inungo arazuik izan, guk ez genekien beraien erantzuna zin izan martzan guk proposamen ero hau egiten genienean, ez? Zuen korta beste amaikekin jun behar da, eta gaina pelikula demokratiko bat izan behar da, hau da, oso zunari veteranoak, eta, oza, zunari veterano baten pelikula, eta hasi barri baten pelikula, maia berean egongo dira pelikula batean, karo, pixkat proposamen eroa izan zan, baina beraien erantzuna beti, ilusioarekin, pelikulan egon nahi dugu, denek eskuru zabaltasunez jokatu dute, oza, teknikari guzti kobratu dute, kobratzen dutena, baino desente gutxiago, baino pelikulan egon nahi zuten, parte hartu, imaginatu ezakezue agenda guztiak bateratzearen eta ez dala lan erresia izan, baino
benetan hori parte oso oso resi izan dan. Igual horregatik ez nago bain ja indekatuta. Bueno, hemen bertan, Koldo Almando ezek aitortu zigun, bi proiektu aurkeztu zituela, eta espero ez zuena hautatu zela. Nolako izan zen ere proiektuen aurkeztu, aztertu, itzegin, onartu, hori den ere lan zaila izan da zen, azken baten ere zinemagile bakoitzak bere ideiak dauzka, eta bere, bere film ereduak nahiz eta enkarguzkoak izan. Hori ere nolako izan da hitz egitea? Bai, bueno, ez dakik, gero Telmo kontatuko digu, beak nola ikusi gomez aldetik, baina gure aldetik, egia esan atxegina izan da, osea, kontuan izan bar da, karo, lehen esan detena, beraiek, aurkezten zutenen ideia bat, ez etzekiten gainontzekoak zertaz hitz egin behar zuten, orduan, Mitxelek eta nik, nola pelikula orokoren orokortasunaren imagina genukan, ba, karo, guretzat importantea zen, aniztasun bat bermatzea, ez? Aniztasun tematiko bat, aniztasuna hizkuntza aldetik, genero aldetik, lenguaia zinematografikoen aldetik. Orduan, ba, batzutan osakolduaren egoera ez da bakarra izan, hau da, pues, baten batek aurkezen zituen bi, eta esaten zituen, pues, nola ikusten dezuea, mendik egokiago, hola, eta orduan gujungea pixka bideratzen beraien proposamenak, baino beti horrekin, ez? Oso presente, hau da, pelikula aniz bat izan martzula, aberatxa hainbat zentzutan, eta edozein ikusle bere apetentzia pertsonalekin eta hola, pues, nun bilatu ziteken pues, bere pelikula, bere korto gogokoena, eta osea, badago, badude gauza nahiko artistikoak, eta gero tradizionalagoak, eta humorea badago, drama ere bai, hau da, ez genuen pelikula monotono bat egin nahi, baizita, polifonia aberaz bat, ez? Eta hori izan da, osea, guretzat benetan, izan da prozesu oso atsegina eta egon geha zundari guztiekin, eta beraien jarrera oso positibo izan da, baina, bueno, Telmok ez dakit nola bizi izan duen. Galetu berri, Telmo, nire justu, zuena da lehen abizikoa, ikusteko garaian kalebegiak, kokatzen delako akaso gauden hilabetean, beste. Eta bizka nolako izan zen zuen lanketa, zeren aurreratuko dugu gehiegi ere, ez duk ere nahi dugu jendeak ikustea, baina irailan ere estropadak izaten ditugu, kontxan, eta pixkat ere hortikan lotura badu zuenarekin, baina nondik nora pentsatu zenuten alako film labur bat osatzea baizuk eta bai aseratu nahi. Bueno, egia zan, etzan gure lehen ideia izan, Bota zigutenen, asignan lantzen, beste ideia batekin, oso bero-bero egin ginen momentu baten, gero bakoitza beraletik juntzan, da berrezik usi ginen, biok elkarren behiratu ginen, ez egin hau ez. Eta akordatzen naiz, noiz bait botazi gula Mitxel Gaztanbidek, faltazitzai gula gure sinematografian estropadi buruz zerbait egitea, ez? Eta, bueno, aspalditik geneukan histori bat buruan kokatu genuen hor, eta egia dan guk hori bakarrik aurkeztu genuela, eta onartu zutela behaiek, eta horrela izan da, ez da erresa esatei zutenen eintzazu zerbait, ez? Enkargu bat, ez? Ez da erresa, ez galde oituta, ez deu sekula egin, baina, bueno, gero agian beste lan egiteko era bada, ez? Azken finean behartzezea ikut, eta iristezea puntu batzuta, ez? Eta ikusi ginen argi eta garbi historiontara iritsi ginenen, hau zala historia, eta hau zan, ba, bueno, kontatu nahi genuen histori bat, ez? Nahiz eta enkarguzkoa izan, eroso sentitu zineten, bai dena planteatu, aurkeztu eta gero errodatzerako garaia, zeren errodaketa ez dituzte oso errexe izango zenik, ez dakit? Bueno, sensazioa da, Nik uste oso eroso ze enkargoa intzuten, baina zuten ezer berezirik eskatu beraz egin dugu guna genuena, eta orduan, eta beraiek onartu zuten bere ala, gustatzaien pasagenien gidoia, gero gidoi hortatik, ba, bueno, gauza, beti bezala aldatzen jundia, eta rodajea, bai, rodajea mugatuta geunden, estropada eguna bi egun dia, eta genukan beste egun bat gehiago, hiru rodaje egun, da bat bi oso mugatuak, eta, ha, bueno, eman zigun aukera baitare historia lantzeko, ez? Lehenengo igandean grabatu genuen parte bat, ez zitzaigun igualat gehiagi gustatu, eta aukera izan genuen, azte bete hortan, bueltatxo bat emateko gidoiari, eta berregiteko pixka, ba, etzena ondo atera, edo? Eta azkenean, ba, bueno, oso eroso sentitu gara eta oso guztua gaude indakoakin. Bitxia da, zeren estropadak ikusten ditugunok, ez ginen konturatu handik zebiltzatenik? Kamuflatuta, jute, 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 jute.
Bai, bitxia da, ez dakite, gerora gure ikusentzule ikustuten esango dute, baina non sartu ziren hauek hau errodatzeko? Ba, ibili ginen, egia zen, hiru kamarakin da, ibili ginen, lehenengo igandean txalupa baten segiezinik arraunariei, gero Irlan genuen beste kamara bat, bigarren igandean ja lurrean ibili ginen gehiago, Irlan bagenun beste kamara bat baitare, eta hori ibili ginen. Bueno, esan nahi nuen komedia bat eskatu zigutela eta hori xein deula, ez? Gure estiloan. Bai, zuen estilago komedia bat, bai. Ez dugu gehiago esango, ez duelako merezi gehiago aurreratzeak. Jorge, bueno, ipatu duzuzuk ere Mitxel Gaztan bide, baina zenbaterako ekarpena izan da bere lan honetan? Mitxelena, zena bai. Duzu? Bueno, ba, ideia, oza, guzti hau martxan jartzeko ideia, bere izan zan. Haigin jan, ez? Osea, gu Larrotxeneko irakaslea geha, eta pos, bertan beti planteatzen ditugu erronka berriak eta gure ikasleai nola motivazio estrak eman eta bueno, ez? Pues azken finean beren, o sea, pedagogiatik aparte, ba praktika ere pixka bilatzeko dala. Eta claro, 2016ko kontekstu horretan ja jakintzenean kultur hiriburutzarena eta guzti hori pentsatu, o sea, Mitxeli okurritu zitzaion zerbait egitearena, Donostiaren inguruko korto batzuk egitea. Eta bion artean gero hasi ginen zea horri buelta batzuk ematen, aurkezterako orduan eta hola, eta okurritu zitzaigun hiru belaunaldi desberdinen, ez? Hau da, igual korto guztiak ikaslenak izatea baino, karo, baita bilatzen da, ez dakit, bai beste hori hartzun bat izatea, eta hola, eta orduan horretarako, bai, izen entzutetxoak eta izatea, pos, eta zorretarako bakarri baizik, eta karo, gure ikasleek rodajean egotan nahi genuen, eta bertan jakiten, osea, badakiten pertsona horietaz ikastean nahi genuen. Orduan hasi ginen, ba, ja, era profesionalagoan pentsatzen proiektu guztia, eta orduan sartu ziren, ba, izen importante horiek, ez? Hasi ginen, izen horiekin izketan, hau da, Mitxelek lotura oso estua dauka, ba, Julio Medemekin, Daniel Carpasorekin, Imanol Uriberekin daula. Hore, izan garantzioen artean nire Telmo eta Asier sartuko nituzke. Bai, baino. Haiek, baina haiek Donostian bizidia eta beraiekiko zea kontaktua askoz erresagoa da. Daula. Hau da, Imanol Uriberekin edo Julio Medekin kontaktatu nahi baldin badezu. Piska komplikatuagoa da, eta hor Mitxelez, horregatik galdetzen ean, ba, Mitxelen figura oso importante izan da, kontaktu asko dauzka. Eta hor dun, beraien egin genien lehenengo la sondeoa eta ikusi genuen beraien erantzun oso positiboa izan zala, ba guazina, jo, ba guain guazen esatea eauei inguruan dozkeunei eta haiztu, ba Julio Medeno da joan bardala o Imanol Uribere bai, animatu zaitezu ere bai, ez? Porque ikusita Telmo, bueno, bain oso pozita ere tola, baino hasiera baten dudazuzketen, ez duten oso garbi ikusten, eta gaina, bueno, beste gauza bat esan beharra dago, guk ingenien proposamena garbia izan zan, gustatu litzaiguke zuek biok elkarrekin korto bat egitea, porque azkeneko urteetan bakoitzak, ez? Bai. Naiz eta era desberdinetan bai. Kolaboratzen duten, pues bakoitzak bere. Pentsatu genuen ez ginala gai, bakoitza bere aiteko eta orduan, claro, berriz ere elkartu gaituzte. Gaizki dijoaz. Diolako bestela, ez? Bai, bueno. Hori ere polita izan da guretzat, ez? Bueno, egia esan ez gea inoiz alden du, o sea, beti gaude bata besteekin. Baina, bai, baina berriz ere bion artean erabaki hartzea, ba, bueno, polita izan da, badirudi ez dala denbora asko pasada, ez dara, jarraitzen dula betiko martxan, bai. Osea, izan da pixka bultatzera, zuen estruktura horretara, baina ebai ondia aldaketak, ez? Osea, alde teknikoan eta guzti hortan. Bai. Hori da beste, gauz bat oso asko gustatzen guna kalebila egitu, ez? Aukera beraiek botazuten, normalean gu betei gutxora era jende berdintxoak egiten dugu, argazitzen dari berdina, dekoratzen berdina, jantziak, dana, beti jende berdinak inez, eta hau zan aukera bat ezagutzeko jende berdina. Eta egia zan, ba, jo, gualde hortatik oso pozik eta oso aberatxe izan da, eta gero gazte jendea Larrotxenekoak ere ezagutzeko aukera, asko ja badabiltza geroztik egiten azidean pelikuletan lanian, da, eta oso aberatxe izan da alde hortatik, ez? Ikustea zeure burua ez oituta zaude ematekin, bezit eta berri batekin. Zer ematen dizun, zer ematen dizun zu berari. Eta oso polita izan da. Harremana eta nik uste, gauz, osea, bere zinetako bat edo gehien gustatzen zaidana, hoize izan dela, ez? Ezagutetan jende
bueno, ezagutzen genitun entzuna, zera baki guzein zudia, baina ez degun lan egin iraiekin, ez? Eta bukatzen dezunen esanaz, berriz ere lan egingo nuke hauekin, ba hori gauza porita da, bai. Zurein jarretuko dut, Elmo, hain justu, epatu du, horrek. Hementxe, Elmo Sonal eta Xeraltuna, eta beraiekin batera, Medem, Alfarsoro, Uribe, izen handi horiek epatu ditugu. Zer suposatzen du, zer berezia da bereekin konpartitzea filme bat, alegia, esatea, ez duen sekula pentsatuko hau geratuko zenik eta begiraz? Bueno, ez dakit, berezia da, ze, aukera gutxi daude, olako pelikula kolektiboa diteko, ez? Ta, bueno, nik egia esan ezagutze, ja, nik teknikoari bezala, eta nik baita asier, asierrek medenen pelikuletan egin du lan, nik alpersorekin lan egin da nao, eta ezagutzen gara, ez? Baina, bueno, maia berean egotea hor denak, ba, porita da, egia esan, porita da, eta datozen gazteekin ere, oza, nahi, azkenean nik eruke bereizketa bat egingo adina, baina, claro, adinaren bereizketan sartzen baga, ezke igual gertuago nago adin hortatik gazteen atik, baina, orduan, ba, bueno, ba, porita da, ba, kartela konpartitzea, balan egin izan duzu noiekin, ez? Oientzat egin duzu lana batzutan, eta ban beraiekin zaude, eta ba, polita da, eta harremana egia izan oso polita dira. Hone, patu behar da? Eta gero beste goza bat, Termok esaten zuen zentzu horretan, ikuslea, pelikula ikusten hasten danen, berak ez du jakingo zein korto dan zeinena. Hau da, ez dago ezer aipatzen duni, bakarrik izenburua ikusiko du, orduan, hori dana pelikula bukatzen danen ikusten da kartel baten, ezta? Orduan, nik uste horrek egiten du, ba bueno, danak maila berean jartzen du, eta ikusla sartzen da korto batean, Virginia, ezta? Ez daki ezer, eta pelikularen alo demokratiko horretan, guretzat importantea zen. Bai, nik sentzatzen dut okinu, Jorge. Nik uste, ikuslaren txatere polita dala, ez? Asmatun joku hori, ez? Zeinena ote da, estilo gatik edo nik uste igarri daitekela, baina polita da, ez? Ikustea bakoitzaren estiloa, eta, bueno, ikuslaren txat, ba... Zuena Telmo igartzen da. Abai. Pixka bat. Esango dugu pixka bat igartzen dela. Baina gero badaude, Telmo que está aquí, baina gero badaude sorpresak, eh? Osa, bai, bai. Batzuk nik uste etzenula esango, osa, zundaria, tipo... Beradenak. Nik uste dut, bai, batzutan, kortak egiteren aukera hau batzuk aprobetsatzen dutelako, ba, bueno, experimentatzeko, goza desberdinak egiteko, ez dakizte, guk batzutan, karo, kontaktatzen genuen zundari batekin, pentsatuz, proposatuko zula, izango zala, era konkretu batekoa, baina derrebenta tortzen zaizun beste planteamendu batekin. Eta geratzen ziren nola bizka deskolokatuta, baina egia esan, orokortasun ondo geratu dala. Eta gero badago beste gauza bat, osea, joku horretan ez, aber zein adan zein eta hola. Karo, hiru hasi berri daude, eta ikusleak, ikuslea ez dago hola oituta beraien lanetara. Eta, osea, ni pozik nago ikusleek, oain goz pelikula ikusi dutenek, esaten dutelako, osea, ez naitekela igartu, ez? Osea, zein hasi berria zentzun diren, hau da, horrek esan nahi du, maia nahiko onean daudela hirurak eta guretzat imaginatu hori kriston poza da, ez? Aipatu behar da, zuk esan duzun bezala, genero diferentak daude, batetikan, eta bestetikan ere, erak, alegia, badira fikziozkoak, badira dokumentalak, eta baita animazioa ere, izi benek egindakoa, ergerarekin batera, eta benetan horrek ere, ez dakit, aberastasun hori agien lanzpimarratzak ere merezi du, ez? Alegia, genero diferentea gaude, dokumentalak daude, laburrak izanagatik ere, fikzioa pixkat ere, josi duzue, bueno, kale begiak izanak berak ere dio, baina josi duzue gauza berezi bat, ez? Baita ere, badira fikzioa eta dokumentala batzen dituztenak, eta ez dakit, hori ere, bai. Bilatu gabe agien etorri da? Bai, bueno, aniztasuna bilatu genuen ja oinarritik, baina egia esan, oain goz momentuntarrerre pelikula ikusi dutenek, gure ipatzen dute zerbait positiboa bezala, etzaiela batera astuna egiten, porque batzutan ez, amabi korto ikustea jarraien, pues, pixka pixutxo egin daiteke. Baina, oza, gustatzen zaiena da, beraien artean hain desberdina direla, bukatzen duzula korto bat, eta sentsazio horrekin, eta aber oain zer, ez? Pasatzealako animazio batetik, dokumental poetiko batera, gero inglesezko fikzio batera, hau da, dana sorpresa bada bat abesteren ondoren. Eta, bueno, hori bilatu genuen, baina egia esan ez genekin oso ondo nola gertu hartzen. Nik alako pelikula, oza, hain, barkatu,
Lase. Anitzik ez desekule ikusi, baino, jo, pozik gare, ez dakite, lehenengo jaso ditugun impresio hiekin, ez? Hau da, benetan notatzen dela pelikula anitza dela, eta anitzasun horrek laguntzen dula pelikularen bisionatuan, ez da? Kompromiso batean jarri barzaitut. Zein aukeratuko zenuke denetatikan gehien gustatzen zaizuna bezala, badakit ez diazula esango, baina jarri barzaitut. Pelma tasierna ez neiteke esan, ez da? Ondo genetuan neben emadozu bai. Tieni hemen aurrian, onda. Ez. Denak gira honak zuretzat. Ez, nik batez ere fokoa jarriko nituzke igual hiru berrietan, hiru hasi berrietan. Eta gustako litzake, bueno, ba, ikusleak bukatzen duen pelikula edo ikusten dutenen, bueno, ba, geratzea hiru izen berri horiekin, espero dugulako beraiek, bueno, nolabaiteko rekorridoa asteko amendik aurrea, ezta? Eta bueno, ez de gehiago esango. Bale egin ez zela gehi konprometituko, baina ondo ateratzea sartu zaitu dan atakatik. Ja, praktika pixka badok egin. Baukaz, praktika pixka. Egiten egin bai. noski, aipatu dugu, sarrerarik ez dagoela Berdo Romani ikusteko, baina pentsatzen dut gerora bai izango dela aukera. Esan dezakegu, gure ikusentzule jakin ezaten, zeren badira basko, momentuz izango dutenak ikusi. Ja. Ba bai, ez pozik gaude, bueno, zinetan ja bermatuta daolako estrenua, eta data badago ja finkatuta, urriak 14. Osea, hemendik 3 astera, bai? Eta, bueno, Donostian, Bilbon, Gasteizen, Iruñan, Logroñon, bai, Logroñon, gero Barcelona eta Madrien, bai, pase batzuk egin behar dira, hau da, bueno, kapitaledadaren inguruan, claro, bai, beste ekitaldi batzuk antolatu behar dira, pelikulan bertan jarriko da. Bueno, pozik gaude, pelikula ikusiko dela, o ikusteko aukera ongo dalako, eta espero dugu egun hauetan sentitu dugun interes hori pelikularekiko, ez? Bizkat, gero zinetan esan batzen denen... Hype delakoa mantentzea, eta zarendik ere jendea jota zinetan. Bai. Bueno, lehen ikusi zaitu etortzen traje moduko batekin, edo eta jakin badakigu zerbait prestatu duzuela edo prentxaurreko berezi bat ematekoak zaretela, ez dakit hor zerbait dagoen edo... Bueno, trajea ez da prentxaurreko dago, hori gauerako da, baina bueno, ja prentxaurreko daz komentatzen diazula, ba gaur nik uste eta izten behar dugula zinemaldiko historiko prentxaurreko horik bitxiena, oza, komentatu genienen dan antolatzen dutenei gure ideia zintzen, bueno, ba, beste erokeri bat, ez dala pentsatzen, eta, ba, ez dakit. Ez dakizu ezer, ba, lasai. Ah, ez dut esan? Ez, ba, ia 30 lagune hon bargea sala hontan, bai, maian bi altura eta bezala. Bai, nahi genulako jende... Hori esklusioan hemen, Bai, nahi genulako, ba, bueno, pelikula dokan talde espiritu hori mantentzea, bai, eta, bueno, ba, zinemaldiak azkenen... Baiet, moldatuko zutela leku bat aztak izer, eta... Zure ideia da? Bai, bueno, danana, oza, ez genekin nola zesan bartzi guten, igual amene zintetikenin eta beste leku bat eraman gintuzten, baino ez, azkenen amene egin behar da, nek genulako, bueno, a ber, batetik proiektuaren promotoreak eta gero zunariak gehi, aktore eta aktore saola nabarmenenak, eta orduan, nik uste dizan berdela, hola, kale behiakon lehen argazki potentea, eta gero bai, gero gaueko atorriko da, Belodroman, ja, enbiazte jende egonda, eta hola, ba, zerbait berezia egitea gustatuko litzaiguke, eta horretarako trajea dago. Bukatzea aldera... Bildurta da, pentsatzen duen bizikletak bat, aberko dute genitu Belodroman. Zula sai delmo elegante torrizea, beraz, argazkian ikustet, bueno, beti ere argazkian beti dago kokatzeko modua. Claro, eskenik ez dagoa trajeik, orduan, ba, daukaten akin. Kokateko zea. Bukatzea aldera, daia pixkat kalabiagetik atera gabe guztiz, baino, jakin da ere bai pixka batzuek ere bazabitzatela proiektu berrietan, jakin nahi dugu eta tarteka ere ez durelako butakan atera horiek, ez? Iraila atzean elituko da, kalabiagetiko filme laburra. Gainontzean, bazabitza zara prestatzen, jakin badakigu dantzarekin loturiko proiektu atera bai da hor? Ba, egia zan, azkenean badirudi dantza aurrera dijoala, lortu dugu finantzazioa eta ja hasiera ba bueno ba pixkanaka ba prestatzen ikusten nola egin daiteken ze bueno pelikula dantzatua da dantza tradizionalekin dantzarien beharra daukau ez dago aktoreik dantzariak dira aktoreak eta orduan moldatu behar dugu pixkat beraien bizitzara ez ba eta bueno egia ja lokalizatzen hasiera egia prestatzen. Bueno, así que a billeretan, a marchan, a billeretan, a gure, bueno, piezas, piezas, indardan,
histori bada, eta gure asmoa da urte bukaera baino lehen ja bi hiru pieza grabatzea. Horrek esan nahi du, 2017ko zinemaldirako... Ez gai, itxiko, ze gaina hartu behar ditugu udazkena, udaberria, neguak, eta leku desberdinetan, da koreografiak badaude, baina batzuk moldatu behar dira, eta, bueno, nahiko lan handia da, gero jantzite dutzia, bat kondobikak egin behar du, ahi da... Txuna polita doka horrek, eh? Ba, niretzat egia esan da, proiektu berezia da, ozera, ni... Zinema gile baino lehen dantzari izan itzan, ez? Ta orduan, bada nere bizitzako bi alor kulturalak edo batean sartzea eta... Ondare hori islatzea zinema. Bai. Beti pentsatuet, ba bueno, euskal dantza bizkatu zita daula. Eta behartzula zerbait, eta Koldobika jauregikin behin hitz egiten, komentatu zian berdina, eta zan ezin, bedetan ezaten egin, ba, zero zein berdi hau, eta... Eta ziginan, kosta zaigu asko, finantzezua lortzea. Ba, arazo asko izan ditugu, baina, bueno, azkenean ja aurrera ijoa, eta hori da notizia, eta horrekin gehiatu behar deu, eta ja festivala bukatu, eta buru belarri zartuko gara hortan, da pixkanaka, ba, jungo gehiten, eta espero dut, ba, bueno, ba, beti zera alik eta ondoen egitea, eta gehu, aber, gusartza izuen, da, baina pelikula berezia izango da hori baita. Ba, horrekin gilituko gara, izan ere, bueno, esklusioa moduan aipatu diguzu, posten gara, proiektu aurrera tera delako, orze bilarako gildirik, beraz, bueno, badugu aurrerantzean lan interesgarri bat ikusi eta dastotzeko aukera izango guna etorkizun hurbilean. Abai, Telmo, eta bai, Jorge, animo prentxaurrekoarekin, berezik izuri. Bai. Ez zen unako espero. Bai, bildurruta utzi duzulako. Ez zen bildurra askorik emate, hain beste gea. Hain beste zate. Eta esan dakoa, ba, zinemaldia alik eta ondoen pasa, eta segi lanean, zeren badakit aritzen zaretela. Eta, eskerrik asko biei. Zuei.